Noiz itziko dira gara gardotegiak, munduko bategi guztiak. Delitu egingo gara, ipurdian bizi, erretzeri usten diogunean. Tabako izeneko zigarro etako espezia, hitz egiteko kera izango duzu. Jainkoa nola den benetan, noiz utziko diozetzeari. Animaliak bidatuko dituzu, bera jainko gisa, guztiarekiko maitasunez inguratzen duzun guztia zeuk sortuko bazenu bezala da. Mundu mankazoa jarriko da eta jainko ingana txango zarga zure gurasoen etxera. Eta sendabidea aurkitu duzula esango diezu arazo guztietatik. Eta ez zara egun urtez biziko bertirako baezik. Eta zure paradisu arulean egongo da ez lurrean. Eta ikusiko duzu jada zeruan zaudela. Eta ezin eta gero mirarietan. Animaliak edo zein, azken finean ez dira animaliak jainkoak baizik. Horrek eraman ninduen nire bidean, zein, oraindik inork ez etzeari. Animaliak bidoze izan nintzen, krokodilo bat bezala eta nien lea nintzen. Zer da berari, maitasuna zurrumba, bera osabaleta gaiztoan. Berarekin labigatu inenean, unilunaren azpian. Zuei guztiei ziztan mateko, behingoz nirea, ez tenkada batekin hori guztia. Pozoia, niretzen ari nintzen bizitza guztia hori zenbakia. Zu gutxienez ordu betez baina pentsatu zuten zeri buruz egin. Eurenak eskuekin, utxarekin buruak bai egon dadila. Hobeto dago, bizitzen hasiko da, ene eleak labana, zurea garuna. Noiz itziko duzu jada zeruan zaudela, eta ezil eta gero miraridetan. Animaliak eukitu duzu jada zeruan zaudela, eta ezil eta gero mirarietan. Azken finean deabruan gainatzeko baliteke, liburuak bai edo nadila, hobeto dago bizitzen hasiko da, ene